Eredugarria delako gobernantzeko moduan. Errenteria eredugarria delako pertsonak eta zaintza erdigunetan jartzerakoan. Gizarte zerbitzuetan gehien inbertitzen duen udalerria da Errenteria. Gehiengoaren beharrei eredu honekin egingo diogu aurre bai Errenterian eta baita ere Gipuzkoan. Pertsonok, pertsonentzat eta pertsonekin egindako proiektua da EH Bildurena. Euskal Herria Bildukok emandako hitza bete egiten dugu, esandakoa bete egiten dugu, eta herritarren aurrean konpromisoa hartu genuen estatus berrirako proposamena erdiesteko eta proposamen hori gainera emandako betean eta forman betetzeko. Gandean irabaziko dugu, ez dugu beste aukerarik, eta ez dugu beste aukerarik ametsak ditugulako, kontraesanak kontraesan. Gauzak bestelakoak izan daitezela pentsatzen dugulako. Datorren legegintzaldia duela 8 urte abiatutako bide ederrari segida ematera dator. Baina segida horretan aro berri bat zabaldu behar dugu. Horiek dira bi aukera bakarrak: aurrera doan bide ederrau jarraitzea edo ta iraganera bidaiatzea. Eta atzo alkategaien eztabaidan esan nuena errepikatuko dut. Eta ez alda herri honek emakumezko alkatea izateko unea. Aizkeak esan duen bezala, bada garaia. Beigandeak dugu aukera. Gure herriko lehenengo emakume alkatea izango da.